Sintomarik agertzen ez dituzten emakumeen kasuan, Osakidetzak ateak itxi eta aldizkako azterketa ginekologikoak ukatzen dituela salatzen dute ezkerraldeko eta mehatzaldeko emakumeen talde ugarik. 2004 urtean haien indarrak batu eta arazo honen aurka borrokatzea erabaki zuten. Geroztik eta urtero emakumeok kesatzeko hainbat arrazoi daukagu lelopeko kanpaina jarri dute martxan. Haien aldarrikapen nagusiak bi dira. Azterketa ginekologikoak aldizkakoak izateak guztientzat, sintomak izan ala ez, eta azterketa horiek osoak izatea. Azken finean, prebentziorako duten eskubidea bermatzea. Geu konturatu ginen zer gertatzen ari zela 2003 hasi ziren emakume batzuk esaten ezin izango zutela ginekologaren gana joatea, zeren esaten zuten ezin zela Osakidetzan egin. Orduan hasi ginen pixka bat hitz egiten emakume talde batzuen artean, batez ere ezkerraldeko eta gero mehatzaldeko jendearekin, batez ere mehatzaldeko jendearekin, zeren nik uste dut haiek izan zirela lehenak, esaten arazoak zeudela ambulategian. Eta hasi ginen pixka bat informatzen zer gertatzen zen, eta orain momentu ura arte entzunda geneukala prebentzioa, emakumeentzako prebentzioa oso interesgarria eta importantea zela, batean desagertu egin zen esaldi hori eta hasi ziren esaten Osakidetzatik, hori nola da, asintomatikoak diren emakumeak, pertsonak, ezin dira medikuaren gana joatea. Beraz, araketa ginekologikoak kanpoan geratzen ziren. Dekretua indarrean sartu baino lehen, Osakidetzan, moduluen bitartez bazen ere, jaso beharreko atentzioa jasotzen zutela baieztatzen dute. Hala ere, eta bapatean egoera guztiz aldatu zen eta emakumeei alta ematen hasi ziren, gaixo egotearen sintomarik agertu ezean, azterketa ginekologikoren beharrik ez zutela azalduz. Lehen, zeuden moduloak eta antizorgailuengatik edo amatasunagatik moduloetara joaten zen, errebizioa egitera eta problemari gabe, gero ere igual herri batetan ez zegoen modulo bat, ambulategira joaten zen, tranquiltasunarekin. Hasi ziren kentzen modulo horiek, Osakidetzak hasi ziren kentzen modulo horiek eta ambulategietara joaten zen jendea, esaten berriz ez joateko, zeren alta. Hasi ziren alta emoten, hori gaixorik bezala egongo zinen, baina hori alta emoten ja ez itzultzeko berriz, zeren ez daukazu arazorik, ez daukazu gaixotasunik. Orduan, hori izan zen asuntoa, moduloak desagertu, ambulategietan ginekologoak gero eta gitxiago, orduan hori hilada luze horiek ez eukitzeko, hasi ziren esaten hori araketak ez egitea, ez itzultzeko berriz. Batzutan, gaixotasunen bat daukasun momentuetan ere, zeren, normalean, segun ze momentutan, bai gaztetan, bai hori nagusia zarenean, miomaren bat ateratzen da eta hientzako lehen suposatzen zen jarraipen bat egin behar zela eta orain suposatzen da horrelako gauzak ez direla kezkatzeko eta bidatzen dizu etxera arazorik ez. Ni hasieran pribatuan egoen egoera honean bizi nintzelako. Baina gero hori ezin ezan eta sartu guran eban Osakidetzan. Eta ezin eban ondino ez dut ezagutzen Osakidetzaren ginekologorik, ez nau hartu bere kontsultan.
urrutizkiniz telefonoz esan eusten, joateko, kontsultara ez joateko, ni eskatuta neukan, ez nigaitik, nire medikoa gaitik. Aholku bat behar neban niz tratamendu bat itziteko. Eta ni bai pribatutik nentorren, baina orduan ezin neban. Zineban ordaindu eta horregaitik joan nintzen medikoaren gana. Eta berak pentsatu eban ni ez naz ginekologo ez dakit zelan esan, kontsulta batera joango zara. Eta eskatu eban berak, eta deitu eusten esaten ez zara etorri behar. Zergaitik joan zaite zure medikoaren gana eta berak esango deutzu erabakitakoa. Azaldutakoaren arabera, azterketa ginekologiko osoak ekintza konkretuetara mugatzen hasi ziren, besteak beste, zitologiak baino ez dituztelako egiten. Araketa ginekologikoa egin beharrean hasi ziren beste programa txiki bat egiten. Eta programa txiki hori da zitologia egitea matrona baten bidez. Eta, guk eta mediko guztiek esaten dute matrona batek har dezake zitologiaren asuntoa, baina ez dela oso fidagarria. Mediku batetakoa, bai, orduan orain arau horretan sartzen da, zeu emakume bat bezala, joaten baldin bazara, ambulategira, esatea hori zitologia bat egitea, nik uste dut bat egiten dutela, eta bi urtean zehar, azkenean egiten dizute. Eta ondo ateratzen baldin bada, baina ez dizute egiten, ez dakit, 3 edo 5 urte barru. Programa txiki batzuk egitea, kontrolatzeko emakumeen minbizia, bai, ondo dago, zergatik ez, baina araketa osoa egitea geuretzat da importantena. Hori da prebentzioa eta hori da pertsonekin benetazko errebizio bat hitz egitea pertsonarekin. Itsasora isurtzean ironiazko hitz batzuk nik ikusi dut ez dakit zein normatiba atera eben matronatik pasatzeko, baina nire kontsultan, ni Larboledan daukat kontsulta, esan eusen guri medikoak, guri ez deuzku ez ere esan horretaz. Baina bai, esan dabe, eta zuk jakingo duzu, Karmele, esan dabe hori eta agertu da periodikoetan, eta bai, emongo dabela paso bai hori egiteko, zitologia egiteko matronarekin, eta guri ezer ez dauzko esan. Hori esan eben. Eta hori izan, ezak izan bat urte, 5 edo 6 urte. Orain entzun dut, nire medikoari badaukela baimena, erabatez esateko, matronaren gana bialtzeko, baina eskatzen badozu. Zuk eskatzen badozu eta nik ez dut eskatu behar. Nik uste dut hori proposatu behar da bela, derrigorrezkoa da proposatzea kontrolatzeko, zelan zagoz eta hori. Nik uste dut matrona ez dela egokia horrelako gauzak egiteko, bai muestra bat hartzeko bai, baina eta zelan ikusi barrukoa, hori profesional batek egin behar du, hori pentsatzen dugu. Dena bukatzean ta iragana filma zarba xuri beltza. Nik beti bizitza guztian gizarte segurantza ordaintzen, baina ez erabilten. Erabili orain 14 urte honantza,
erabili dut gizarte segurantza, naiz eta ordaindu, Orduan, nik uste dut, zeo zer zor doiztela. Hori pentsatzen dut, ez niri, guztioi, danok gagoz ordaintzen. Kotizazioan joagaz doa, dirua, eta eurek hartzen dabe, orduan. Hori gurea da, gure eskubidea. Horregaitik borrokatzen dut eta borrokatuko dut. Ostira gauian